zan basandere eta de feministatiken, ikusten pasionik hori pixkaten amertzitzaiola, bizi pixkat, eta martxu 8ko greba feministan arira prentza denun, horren ingurun proiektu bat ateatzie, eta historian zehar isiaraziek izan din emakumeek jartzie bertan, guretzako erreferente din emakume guzti horiek jartzie, eta inspiru bat bilakozue baita, bertatik pasatzean iozen emakume, galeriako emakume hauen danan parte bat dalako baita, eta burkan zeitzen emakumeen parte bat. Basanderetako kontaktu jarri ginen, azpeitiko emakume artistatik, bakoitzek emakume bat aukerako zuen, eta ondoren, kodro bakoitzin azpilen egongoa esaldi bat, emakume horre esan zuen zozerratiken emakumeen alde.